txuntxurun berde, loa loa masusta, aita guria biatu da, Vitoriako ferira. Aita guria gazte izen da, Vitoriako ferira. Loa loa txuntxurun berde, loa loa masuta. Haizea bezala eskuenak ihes egiten duzu, momentu baten eta bakarrik ustuta uzten nauzu. Behar dudanetan ezin naiz babestu zure besoetan, baina badakit hor zaudela izkutatuta nire bihotzean. Zure irrifarra gogoan ezin ahaztu da ezin ikutu, zergatik ez zaude nirekin, ezin dut jasan, ezin dut ulertu. Milaka arrazoi korrika hasita, inoiz ez gelditzeko. Itxaropen hitzek ez dute balio, zu berriz sentitzeko. Behar dudanetan ezin naiz babestu zure besoetan, baina badakit hor zaudela izkutatuta nire bihotzean. Igo daitezela Rompekuerdas musika eskola, mesedez. Igo daitezela ere Orkoiengo Auzalariko eskola.
Zara eskolakoak, mesedez. Txalo. Orkoien Gauzara eskolako beste taldea, mesedez. Piratenak. Lesakako Tantiko Mairu ikastola. Lesakako Tantiko Mairu ikastola, mesedez. Txalo. Eta orain denok batera, aldapan gora bestuko dugu. Eta honekin, amaiera eman diezaiogun gaurko ekitaldiari, herrika ospatutako azkenari. Baina oraindik ez dira jaialdi derauek amaituko. Jaialdi nagusia ere ospatuko da eta. Zita dugu beraz, apirilaren 13an Barainengo auditorioan, Nafarroako haur eta gaztetxo kantari jaialdi nagusian. Bertan, martxoko 3 emanaldi hauetan parte hartu duten zentro eta herri guztietako partaideek bat egingo dute. Euskal kantua eta euskal arima gure hartan zabaltzeko grinarekin. Beraz, han izango dugu elkar ikusteko aukera berria. Eskerrik asko Lakuntza udalari eta eskerrik asko Amaia Dominguez. Amaiak hitz batzuk esango ditu orain. Arratsaldeon denei. Eta bueno, esan bezala, eskerrik asko guztiei hemeneotegatik. Zoragarria izan da horrelako emanaldia. Motza, lehenengo hau, baino berez luzeegia izango zen gaurkoa. Gero beste bat daukagulako, bai, bigarren saio bat ezin denak elkarrekin egin, orduan luzeegia izango zelako. Baina, oraingo hau motz egin zaigu, bigarrena motz egingo da, baina biak batera
ederra izaten ari da. Orduan, bueno, eskerrik asko hemen egoteagatik, eta, bueno, eskertu behar ditut nola ez, Antxaingo udala, kulturetik lan handia egin dutelako, arazo hau konpontzen, badakizu sarrerekin ibili den arazo hau, eta, bueno, nahiko latza izan da, baina oso ongi konpondu da, beraiei esker, eta zuei esker ere, zuen pazientziarengatik. Eta, bueno, eskerrik asko partaide ederra hauei, eskerrik asko zuei ere, bai, zoragarri egin duzuelako, eta baita prestatzaileei, nola ez aurkezle polita hauei, bai, Maialen eta Nerea, zoragarri egin dutelako, eta, bueno, teknikariari ere, Raúl Orgoian dagoela, berari esker, soinu ederra daukagula. Eta, bueno, badakizue, badakagula hurrengo jaialdi nagusia 13an, beraiek esan duten bezala. Han ikusiko dugulakoan. Muchísimas gracias por asistir. Tengo que dividirlo en dos por ser demasiado largo. Ahora se quedan cortos cada uno, pero bueno, es lo que hay. Y bueno, ha sido un placer y espero que hayáis disfrutado mucho. Eskerrik asko. Ni deitzen naiz Iñigo, ni Zarbe, eta ni Aitor. Zer ari zarete hemen? Azken musikaleko salmenta izan. Salmentak. Eta zer moduz doa salmenta? Bueno, ez dute zer erosi momentuz. Igual begiratu dute, baina joan dira. Eta gero ikusiko duzue hurrengo emanaldia? Bai. Aurrekoa ikusi duzue? Ez, kastola ikusteko. Arratsaldean eta ongi etorriak hemen bildutako guztioi. Gaur, Antxoaingo areto eder honetan, aurtengo Nafarroako haur eta gaztetxo kantari jaialdien 3. emanaldiak bildu gaitu. Kantuzaletasuna eta euskarak bizirik dirautela erakusteko. Kantuak elkartu gaitu giro berezi honetan. Haur kantari eta kantuzaleok euskal musika bihotzean daramagulako eta horixe gure hau eta gaztetxoi erakusten diegulako. Aurretik beste 2 emanaldietaz gozatzeko aukera izan dugu. Lehenengoa Lakuntzan eta bigarrena aurreko larunbatean Tuteran. Laugarren bat Zarrakazterun ospatu behar genuen, baina aurten ezin izan ditugu 4 emanaldi egin. Ilusio handia jarri du bertako udalak, eta antolatzaileak datorren urtean ere jaialekin aritzeko asmoekin jarraitzen badu, Zarrakazterun jaialdi bat ospatuko dugulakoan gaude. Esa
talde handi eta animatu hauetatik bakarlari dotore batekin egotera pasako gara. Luzia Peña dugu, Lekunberriko Aralar musika eskolatik dator, eta 10 urte ditu. Abestuko dizkigun bi kantak bere irakaslea den Nacho de Estebanek euskaratu ditu. Lehena argia da, City of Stars doinuarekin, eta bigarrena Txoriak bezala, Siaren Chandelier doinuarekin. Nacho berak pianoarekin lagunduko du. Eszenatokira igo, Luzia eta Nacho. Txaloak! Argia da, zure begirada argia da, zuk daukazun dizira orain, zure bihotza izango dut nire mundua.
Saiatu ez duzu lortuko, ez du malko gehiago botako. Hurrengo taldeak bi kanta interpretatuko ditu. Sandutzelaitik datoz. 6 eta 11 urte bitarteko 6 abeslari dira. 4 teilatu gainean eta Sorotan Bere taldearen arratsalde honetan abestuko dute. Hemen gaude, ta postutzen naiz, ta ziurzura ere bai. Ta zein ondo, zelan dihuaz, zure bufanda txuria. Laute jatu gainean, ilagia erdian, eta zuko urtegia. Zure keia eskuetan, putzara batekin putz, negara toriko da, ta berriz izango gara, zoriontsu, edozein herriko jaizetan. Goxo, goxo, kanta ginazu, Benitoren Maria Sol. Negarrik ez, txuri zaudetan malkoa, zure koloreak kentzen dute. Laute jatu gainean, ilargia erdian, eta zu goruntz begira. Zure keia eskuetan, putzara batekin putz, denara torriko da, ta berriz izango gara, zoriontsu, edozein herriko jaizetan. Itxaroten ari gera, arratsaldunetan, zerbait aurkeztekotan, jende honen aurrean, hemendik ateratzeko, karta berri bat eman, zuek ez dazpetzeko, arratsaldunetan, honetan, honetan, Raupa botako nirata, ibatzan horrekin, kantatzeko dinua, ez dugu besterik, bilaguneko maria, zerdik batzetan, nahiko izango dira, arratsalde honetan, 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 honetan. Kapaletan guztiotza, ikuan bertzetan, dantzatzeko gogoa, daraman zaketan, gitarrion gorukua, jarraituz bakotan, irekitzeko gaian, arratsalde honetan, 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 honetan. Eta amaiera heldu da. Azken artistak Jaso ikastolatik datoz.
12 eta 16 urte bitarteko 17 gaztetxo hauek horren ospe handia duten musikaleko partaideak dira. Aprobetxatuko dugu beraien hurrengo emanaldiaren data aipatzeko. Datorren maiatzaren 3an Barañaingo auditorioan izanen ditugu, eta kanpoan merchandising-a dute. Gaur, Antxabengo areto honetan, 2 kanta abestuko dizkigute. Lehenengoak bakarlari baten ahotsaz gozatuko dugu, bera lagunduko duen koroarekin batera. Ziur nago, bai jasoko irakasle eta familiak, baita gaur parte hartu duten guztiak ere, arroz zaudetela beraien artistekin. Eta lehen kanta hau, arro gauden guztiontzat zuzenduta dago. Uriel Tiberio 14 urteko abeslariaren ahotsak ura sentiaraziko digu gaur ziur. Eta bigarren abestiak gure bihotza entzuten lagunduko digu. Hau sentimendua. Azken 2 kanta hauek entzun aurretik, ohar bat artistentzat. Lehen esan bezala, abestia amaitzean, oholtzan bertan geratuko zarete eta diplomatxo bana banatuko zaizue. Eta ondoren partaideak banan deituko ditugu eta hemen dero batera aldapan gora abestia abestuko dugu. Orain bai, etor daitezela azken partaideak. Lehenengo abestia Uriel Tiberiok abestuko du, eta ondoren besteak batuko zaizkio. Idoia Bastarrika, Jasmin Arregi, Leire Pascual, Alex Gómez, Ane Oficialdegi, Irati Muguerza, Markel Bringas, Ollane Grande, Iñigo Pascual, Malen Arangoa, Ibai Elizondo, Asier Rusarreta, Oian Villalobos, Saioa Goñi, Claudia Idoate, Naiara Lustiza, eta listo. Txalo unitz. Esango duten lotxatutan, baina naun naiz ni fare egiten badute gogoz erantzungo dut ongi. Txikitatik naun naiz, baina beti ezkutuan, uste dut badela orduan naiz dena aurkezteko. Santzazu ozenkin munduran, ez du asola zer esaten duten arro nago. Gora eder batera mango dut berdin gurkoren iritzian, nire bizitzatik aukeratzen dut hor konpon hau da nire gian. Gora hau ederra da jantzita ederrago, enteratu zaitez beba ongi Robert naiz pertsona. Hemenago, ninen naiz arronago, ezazu edenok banoatan izango naiz. Begiratu ongi ispiluran, santzazu ozenkin munduran, ez du asolan zer esaten duten arro nago. Bat-batean etorri zen, barnean sentitu nuen. Niretzako berria zen, ez nuen ongi ulertzen. Ezin hitz egin,
zen, jaiotzetik alabeak zuen. Baina barnean ezkutuan, azaia ginuen landatua. Ordura arte, oker geunden, ta horrebe bat sortu zen. Orain guztiok elkarrekin aldapan gora abestuko du. Momentu bat, argitu nahi dut, hemen badaukat beste diplomatxo bat eta hau ez dago soberan, baina Nacho de Estebani eman nahi diot bere euskarazko abestia egiteagatik. Ingeleseko abesti bat egin du eta euskaratu du, berak euskaratu eta orduan Nacho de Esteban, mesedez zuretzat ere diplomatxoa. gaurko ekitaldiari, herrika osatutako azkenari.
baina oraindik ez dira jaialdi eder hauek amaituko. Izan ere, jaialdi nagusia izanen dugu aprilaren 13an Barañengo auditorioan. Nafarroako haur eta gaztetxo kantari jaialdi nagusia izango da. Bertan, martxoko emanaldi, 3 emanaldi hauetan parte hartu duten zentro eta herri guztietako partaidek bat egingo dute. Euskal kantua eta euskal arima gure hartan zabaltzeko grinarekin. Beraz, han izanen dugu elkar ikusteko aukera berria. Arratsaldeon denei, orain bai aurkeztuko naiz, hemen txenago oso pozik, oso harro, orain entzun nahi izan dugun guztionengatik, bai lehenengo saioa bigarrena, zoragarriak dira. Orduan, bueno, oso pozik nago, eskerrik asko denei hemen egoteagatik, eta beraiek esan duten bezala, bai, eskerrik asko bai Nerea eta Maialen aurkezle eder hauei, zoragarri egin dutelako, eta, bueno, eskertzekoa da hau guztia. Bueno, eta eskerrik asko nola ez, Antsoaingo udalari, kultura arlotik indar handia egin dute eta lan handia hau dena ongi ateratzeko, sarreren kontuarekin ere arazoak izan ditugu, eta bueno, konpondu dira beraiei esker, eta zuei esker, zuen pazientziari esker ere, sarrerekin gora bera, aldatu bestea, dirua, bueno, eskerrik asko, eta eskerrik asko noski, txiki eta gaztetxo eder hauei, bikain egin duzuelako guztiek, txalo bero bat berriro beraien.